planetan bizia zikloka modu naturalean ematen da. Gizakien jardueren ondorioz ordea, oreka natural hori hautsi egiten da, impactu negatibo ikaragarria sortuz. Eragin hori murrizteko modurik onena, naturan berez ematen diren prozesuak imitatzea da. Prozesu horietako bat, materia organikoaren deskomposizioa da, konpostatzea. Konpostatzearen sustapena, Debagoieneko mankomunitatearen lan ildoetako bat da, zeinak eskualdeko 8 udal hartzen dituen bere gain. Erakunde hau, arlo honetan koordinatutako ekintza bat egiten alegintzen ari da, eta jardun hori materia organikoaren bilketa selektiboarekin osatu nahi du, 5. edukiontziarekin edo atezateko bilketarekin alegia. Konpostatzea, sukaldeko eta lorategiko hondakin organikoak ongarri bihurtzean datza. Etxeko konpostajea egiterik ez dutenentzat, auzo konpostaje guneak errealitate badira jada udal guztietan. Baina, geroz eta gehiago dira euren hondakin organikoak etxean kudeatu eta eskaintzen dituen onurak bertan aprobetxatzea erabakitzen dutenak. Horretarako, oinarrizko formakuntza bat izatea beharrezkoa da. Beraz, mankomunitateak berezitutako profesionalen bidez, prestakuntza hori eskaintzen du, ohiko zalantzak ere argitzeko. Konpostak euliak erakartzen ditu? Ura behar da, konpostatzeko, eta noiz gota behar da. Kusein txarra dauka? Zenbat denbora behar da konpost bat on bat eta atzeko? Zertarako balio du konpostak? Konposta egiteko oinarrizko elementu batzuk beharrezkoak dira. Guzietatik garrantzitsuenetakoa konpostagailua bera da. Baina bada funtsezkoa den beste elementu bat, motivazio pertsonala inzuzen ere. Konpostatzea prozesu naturala den arren, jarraipen bat egin behartzaiolako. Modurik onena, eguneroko egin beharretan barneratzea da. Tokiaren hautaketa garrantzitsua da. Gomendagarria da konpostagailua hosto erorkorreko zuhaitz baten azpian kokatzea. Udan, itzala emango baitio, eta neguan, eguzki izpiei pasatzen utziko dielako. Komenigarria da ere, etxetik eta baratzetik edo lorategitik gertu egotea, hondakinen ekarpena erosoago izateko. Ta gero, ze material botanik nik ona? Bi motako materialak daude, lehorrak edo marroiak eta hezeak edo berdeak. Material lehorra lorezaintzako zurtutako lignifikatutako hondakinak dira. Besteak beste, adarrak, zerrautxa, fruitu lehorren azalak. Materia hezea, fruta, barazki, kafe edo infusio hondarrak eta horrelakoak izan daitezke. Orokorrean, sukaldean sortzen den edozein hondakin organiko. Funtsean, mota bateko eta besteko ekarpenak orekatuak izatea da garrantzitsuena. Proportzio egokiena, materia lehorreko zati bakoitzeko, materia ezeko 3 zati botatzea izango litzateke. Hortaz aparte, konpostatze prozesua moteldu ez dadin, botatzen diren hondakin partikulen tamaina handiegia ez izatea gomendatzen da. Gutxi gora bera, atz baten tamainako hondakinak botatzea izango litzateke egokiena. Jardueraren hasieran, hondakinak gehitzen hasi aurretik, geruza marroi bat prestatzea komeni da. Konpostatzeak zenbait fase ditu. Lehenik eta behin, hondakinen deskomposizioa ematen da. Temperatura igo egiten da, mikroorganismoen eta bakterien aktibitatearen ondorioz. Beroa, prozesua behar bezala ematen ari denaren seinalea da. Lurruna ateratzen da temperatura altuaren eraginez. Bigarrena, heltze fasea da. Honetan, temperatura jaitsi egiten da eta organismo ezberdinak azaltzen dira. Ekarpena bertikala eta metaketa bitartez egiten denez, behealdean dauden materialak konpostaketa prozesuan aurreratuen daudenak dira. Goialdekoak berriz, prozesuaren hasieran daude. Bueno, eguneroko lana konpostarekin bakarri da etxeko hondakina organikoa batu kubo batean eta etara
aztien pare bat aldiz edo kompostadorera. Eta gero baita ere hortuko sobra guztiak ere baleku berera. Eramaten dugu eta batzuetan txikitu, nahaztu eta han mantendu kompostadorien. Lau hilabete eta urtebete arteko iraupena izan dezaken zikloa bete eta gero, komposta atera daiteke. Behin aterata, materiala bae batetik pasa behar da, kompost fina tamaina handiagoko beste partikuletatik banatzeko. Horrez gain, komposta zabaldu egin daiteke guztiz lehortu dadin. Hemen, joaten naiz poliki-poliki zikatzen. Joan dadila ontzen eta horrela gero erabiltzeko moduan egon dadin ba pizkat zikua. 6 hilabetetan, 7 hilabetetan eginda gero, ikusi zelako estruktura dauken, hau ongarria da. Osea, hau ongarria bezala erabiltzen da eta beste lur batekin nahastatu egin behar dugu. Ateratako komposta ongarri bikaina da baratza eta lorategietan erabiltzeko. Lurra emankorragoa izaten laguntzen du, mantenu gaiekin aberastuz eta ziklo naturala itxiz. Bueno, guk urtean zehar egiten dugu komposta eta udaberrian erabiltzen dugu hortura botatzeko, baina azken finean ba, urte osoko komposta da erabiltzen duguna. Eta izan da guretzako ba, deskubrimentu handi bat. Zer, azken finean zimorrakin lortzen genuena, oin kompostakin egiten dugu eta ikusten dugu hortua askoz hobeto dijoala. Etxeko kompostarekin, kudeatu beharreko hondakin kopurua murriztu egiten da. Garraioan, energia aurreztu. Hondakin tratamendurako zentroek duten inpaktua murriztu eta baita ongarri kimikoen kontsumoa ere. Aukera pertsonal bat da, ohitura aldaketa bat. Ingurumena gehiago errespetatzen duen bizimodu sostengarriago baterantz. Gure esku dago.